Kaixo, nire super txiki eta super familia, zer moduz gaude. Gaur goizean jaiki naizenean, nire ariketak egin eta esan dut, ipuin bat irakurriko diet nire gaztetxoei. Badakizute bizitzan daudela ikuspuntu individual asko, eta bakoitzak bere esperientzia duela. Begira, irakurriko dizut ipuin hau. Egun batean, pertsona bat mendira igo zen emakume ermitau batengana eta galdetu zion. Zer egiten dezu halako bakardadean? Erantzun zion, lan asko egiten dut. Eta nola izan dezakezu hainbeste lan? Ez dut hemen ezer ikusten. 2 belatz eta 2 arrano entrenatzen ditut. 2 untxi lasaitu, suge bat disiplinatu, asto bat motibatu eta lehoi bat ezi. Inondik ere ez ditut ikusten. Belatzak agertzen zaizkidan gauza guztien gainetik jaurtitzen dira. Ona eta txarra, gauza honei buruz lan egin dezaten entrenatu behar ditut, nire begiak dira. 2 arranoek atzaparrekin zauritu eta txikitu egiten dute minik ez egiten irakatsi behar diet. Nire eskuak dira. Untxien nahi duten lekura joan nahi dute, ez diete egoera zailei aurre egin nahi izaten. Orduan lasai egoten irakatsi behar dien, naiz eta sufrimendu egon eta estropezu egin nire oinak dira. Astoa beti dago nekatuta, tematia da. Askotan ez du bere zama eramana izaten, nire gorputza da. Ezteko zaiena sugea da. Kaiola sendo batean itxita badago ere, beti dago gertu dagoen edonori kosk egiteko eta pozointzeko prest. Disiplinatu egin behar dut, nire mia da. Lehoi bat badut, zein arroputz erregea dela uste baitu, ezi egin behar dut, nire egoa da. Ikusten dezunez, lan handia daukat lagun. Eta zuk zertan egiten duzu lan? Badakigu, ez da zertan egiten dugu lan egunero, gure pentsamendu eta emozioak kudeatzen lana dugu. Eta horri esker hobetzen goaz. Beraz, ekin eguna ipuin hau irakurri berriro eta hasi zaitez zure bertsio berenean lanean. Egun ona izan!